Badakizu en moduan iauterietako aste artean urtero umentzako ekintzak egiteaz gain Lesiagako sorgina erre izan da, sorgin horrek ere larun bateko kalde jiran parte hartu izan du, baina urten ez dugu aste arte horretan sorginik erreko, sorginaren inguruan dantzatuko dugu. Sorgina erretzeak emakumeak erretzea simbolizatzen duelako, ez? Eta ez gainera edozelako emakumeak. Rol feministatik aldentzen diren emakume hoiek, sistema patriarkalak ezarritako eredu horretatik aldentzen diren emakume jakintzuak, ausartak, bihurriak. Erretzen zituzten, sorginak erretzen zituztenean, emakumeak humilatzeko mekanismo bat ere bazen, emakumeak kontrolatzeko mekanismo bat ere bazen. Esan dezakegu garaia hartako emakume feministak erretzen zituztela, ez? Eta lehen esan dudan bezala, jendarteak espero ez zituen, espektatiba horiek betetzen ez zituzten emakumeak zirelako. Bidegabekeria hau edo sorginen eiz hau urtetan luzatutako ohitura bat izan da, eta urten, bueno, ohitura hori aldatza edo ohitura berriak sortzea izan da gure apostua, ez? Bai kulturatik eta baita berdintasun arlotik ere. Hain zuzen ere lehen aipatzen nuen, ez? Emakume gaiztoak, itxusiak eta nahi zituztela indartu, eta hain zuzen ere hori da urte askotan ipuinetan ikusi dugun emakume edo sorginaren irudia. Hori da hain zuzen ere aldatu nahi duguna, sorginaren eredu edo ikuspegi negatibo hori, eredu berriak sortuz, eta horregatik aurten ez goaz sorgina erretzera, Lesiagako sorginaren inguruan dantza egingo dugu, Itzarkundia dantza taldearen laguntzaz. Honek albidetuko digu etorkizun feminista bat eraikitzera, jaiak direlako transmisio, dere du berrien transmisiorako inguru edo testu inguru oso aproposa, jaiak eta kultura eredu berriek transmisio honetan zeresan handia daukatelako. Eta lehen esaten nuen, guk ez ditugu emakume bihurriak, ausartak, independenteak, jakintzuak, erre nahi, guk emakume guzti horiek komendu nahi ditugu, eta horregatik aurrera pausu txikiak ematen, horretara heltzera goaz, ez? Eta hain zuzen ere aurten, lehen esan bezala, sorgina erretzetik, sorgina omentzera goaz.